Haize Berriak bandak kontzertua eskainiko du, igandean, arratsaldeko 6etan, Iortea kulturgunean, Aldezarreko festak despeditzeko kasi-kasi. El ocaso de los dioses kontzertua izanen da, eta horretaz pixka bat hitz egiteko, Haize Berriak bandako kide, Josu Rubio dugu aldamenean. Gabon? Kaixo, gabon. Bueno, ja bertan da, kontzertua. Ja, urduri xamar gaude deno, eta, bueno, a ber, zen musateratzen den. Principios, oen da ensaio desente egin ditugu, eta espero dugu ongi ateatza. Noiz hasi zineten? Pues tarteka, hasi ginen urte hasieran, baina gero oinauteriekin, gero beste konzertuekin, eta bueno, oain burur belarri jarri azken hilabetentan, eta... El ocaso de los dioses izenburua du, eta gauza asko iradokitzen ditu horrek, eta ezagit zehazki, zer esan nahi duzu horrekin? Hori bueno, Luisen kontua da hori, principios, bueno, obraen arabera, pues, nolabait adierazten dute olako gaia, ez? Jaungoikuak eta olako Nostradamus, Euterpe, denak obra klasikoen oinarritutako kontzertu bat. Eta, hola egileren batzuk edo, aipatzeagatik, ze repertorioan daudenak? Principios, guretzako ez dira araroak kompositore hauek, adibidez, Otto Schwartz, guretzako egin zigun, partitura bat, garai baten egin lehiaketa bat, konposaketarena, eta horrek egin zuen guretzako. Gero, badago ere Eric Whittaker, obra da Cloudburst, eta honek ere, egin zuen mundu konposaketaren mailan oso famatua, oso ospetsua da. Gu jo dugu bere obraren baret bai. Eta gero, ekinerekin jo behar duguna, Euterpe, ezta? Eta Euterperen egilea da Ferrer Ferran, beste peso pesado de la composición, mundu mailan da, un crack. Aurreratu zara, bakarlari batekin arituko zaretela, ekine lumbreras Fernández de Arroyabe. Nola jo duzu ekineren gana? Pues daramago 2 urte, 3 urte, pensatzen hemengo gazteak eta hemengo musikaiek batzutan ez dira ezagunak hemen, gure inguruan. Orduan, pues ari gara begiratzen, mugitzen, oen dela gutxe egin genuen Ainara Ijurkorekin eta olako jendekin, eta, dakago Kristoen Arrobia sakana mailan, eta, aprobetxatzeko ere, eta aukera emateko. Berak, okerrezpanago, zerkako txiruela jotzen du? Bai, eta osungi. Eta, ze nolako pieza da, Euterpe edo esan duzuna? Euterpe, bai. Nahiko komplikatua, eta, bai, saiotan ikusi dugu, guretzako igual ez da zaila, baina berentzako badaka mamia, bai. Pieza bat azteko, ez? Bai. Eta, ensaiotan sumatzen ditugu gainontzeko kideak, zer moduzko osasuna du Haize Berriak bandak? Betiko ajekin, batzutan jendez oso ongi gabiltza, baina beste sasoi batean falla batzuk, gazteak igual joaten dira ikastera kanpora, eta, ateatzen dira beste bat musika eskolaretik, eta, hola ditzen. Iturriak ematen du, musika eskolen iturriak? Ez hainbeste, ez dugu bezainbeste, baina, badoa, poliki, bai. Eta bazkidetza? Bazkidetza betikoa, hori fidela dira. Nahi duenak lagundu dezakela oraindik ere? Bai, gurekin harremanan jarri, eta, guk bakarrik eskatzen dugu urtean kuota bat, 15 eurokoa, eta, horrekin favore asko egiten digu. Lakuetan, emanaldiaren bezperan, artistei esaten zaien moduan, kakazarra. Bai, eskerrik asko.